Bai, zinea zentzu horretan mundu zaila da. Ba, pintore batek azkenean, ba, lientzoaren aurrean, miziaren aurrean nahi duen egiten du, idazle batek horri zuriaren aurrean nahi duen egiten du. Zinean jende andana daukazu inguruan, zinea oso industria, ez dakit, oso karua da, ez? Diru asko mugitzen da eta diru guzti hori nolabait mugitzerako orduan estrategia bat izan behar da ahalik eta itxien eramateko dena eta gauzak aurrera ateratzeko. Eta estrategia itxi horren barne, normalki badago joera bat den dena itxita eramatearena. Iaia storyboard guztia eta filmaketara zoazenean ia den dena itxia eramatearena. Neri horrek asko agobiatzen hau. Nik nolabait behar dut sentitu ez dakidala dena, ez? Ni banoala errodatzera eta gauzak gertatu daitezkela. Eta gauzak gertatu daitezkela pelikulan sartu ditzakedanak. Eske bestela luke inungo zentzurik izango. Orduan bestela litzateke bideojoko baten moduan, ez? Badakizula pantailak pasatzeko zein pauso eman behar dituzun, zein armak hartu, zein ibilbide edo zein bide hartu urrengo pantailara pasatzeko eta guzti hori memorizatua izan, ez? Nik behar dut nolabait filmaketa prozesuak pelikulari gauzak gehitzea. Eta horretarako ezinbestekoa da zalantza. Eta horretarako ezinbestekoa da filmaketa batetara joan eta momentu batean norbaitek galdetzen duzunean zerbait zuk esatea, ba ez dakit. Ba hori zinean oso penalizatua dago. Zinean zine zuzendari batek ezin du esan ez dakit. Badirudi dena jakin behar duela eta momentu oro historia eta proiektu guztia buruan izan behar duela. Horren zailtasuna hor dago nolabait filosofia horrekin jutea, ez guztiz, baina bai pixka bat ate hori irikita izatea eta bestetik lantaldeari nolabait zure jokoan sartzeko aukera ematea, ez? Ze normalki zine lantaldeak hainbeste jende mugitzen dutelako eta komplikatua delako engranaje guztia dena ziurtasunen gainean izan behar dute. Eta bueno, nik daukat sentsazioa orainan izan dudala aukera hori eta horren emaitza ere pelikulan ikusten dela. Osea, gidoia zenetik gero pelikula izan denera aldaketa asko egon da.